Kaixo, eta ongi etorri Batura Yoga online estudioko beste saio batera. Gaurko saioan gonbidapena izango da begiradia zabaltzea, hartu emanak zabaltzea, maitasuna zabaltzea, empatia, errespetua zabaltzea, gure zirkulotatik haratago. Gureatik desberdin edo urrun sentiu geiken pertsona edo kolektibotara bebai, anistasunari lekua egiteko eta inklusioa sustatzeko. Gu, konsideratzen dugun kontzeptu hori zabaltzea izango da gonbidapena. Eta horretarako uztartuko yogan praktikia 360 izeneko metodo batekin batera. Orduan, gonbidapena izango da bebai inguratzen dozkun 360 gradutako espazio esferiko baten mobitea, norantza danetan, norantza danetan eta apur bat esfera horren mugak bebai, poliki-poliki desegiten, esfera hori gero eta haundixaua egiten, gero eta inklusiboa egiten, eta horrek be modu baten emongozku aukeria errealitate desberdin eta askotan igual urrun sentitzen ditugun, errealitate horreitara bebai gerturatzeko, eta distantzia horrek be apurtxo bat txikitzeko. 360 gradutako esfera horretan bebai mugitzen garenean, linealtasunakin apurtzen dugu, eta emuten dozku aukeria bebai egonkortasuna beste modu baten esperimentaiteko, Izango da egonkortasun dinamiko bat, mugimenduakin ez duguna galtzen. Eta niri horrazko gustatzen xatez, irudikatzea gu izango ginen moan amaraun bateko zentrua, eta amaraun hori, doia gero eta haundixaua egiten, guri eusten dozku norantza danetatik, eta hortik aldugu esperimentau egonkortasun dinamiko hori. Orduan, guazen, gure 360 gradutako espazio horretan mugitera. Zutik hasiko gara, gure gaurko praktikia, ez du gure materialik. Orduan kokatu zeke ondiok esterian inun kokatu barik, lehenengo eta behin apurtxo bat begiratu inguratzen doztzun, kokatuta zauzen espazioan, norantza danetan badakotzun elementuak, pertsonak, orduan begiratu aurrian, zer dakozun, aldetan, atzian, goixan, behian. Posible da espazio itxi baten egotea, orduan irudikatu, imaginazioa erabiliku bebai, badakigu pareta honetatik arutzau, dauzela elementu geixau, paisaje geixau, pertsona geixau, animali geixau, eta horrek ez dako mugarik, Osake, zufan alzara, geruzaz geruza, maia desberdinetan bebai imaginatzen. Orduan, momentu baten, kokatuko zara zure hankak aldakan zabaleran, zure esteriako edozein lekutan, eta ingozu hor begixak itxi. Arnazketa sakon bat hartu lehenengo eta behin, etorteko momentu honetara, sentiu zure oinak, esterian kokatuta, sentiu zure gorputz fisikoa,
luzatu bizkarrezurra. Eta modu batean pentsau, zure inguratzen dutzun esfera baten kokatuta zauzela. Eta zure esfera horretan esfera horrek ez dakola mugarik. Zure esfera hori aldala zabaldu norantza danetan, aldau gela zu kokatuta zauzen gela edo espazio horren dimentzioa hartu, baina gainera, esfera hori alda zabaldu, handitu, hedatu, gelatik harutzau, gero eta inklusiboagoa egiten, gero eta aniztasun gehiago jasoten, batzen. Infinitoraino alda zabaldu esfera hori, eta zu, infinito horren parte zara. Eta handitasunez eta zabaltze edatze horretatik, poliki etorri alzara, bueltau alzara zure gorputz fizikora. Espansio horretatik kontrakziora gatoz. Eta zu izango zinen infinito horren manifestazio bat. Eta zure gorputzera etorrita hasiko zara sudurretik arnasten poliki. Arnasketa tridimensional bat. Arnasiak vertikalitatean handitzen laguntzen dotzu. Arnasiak zure aurrek alde dana zabaltzen laguntzen dotzu. Arnasiak zure lateraletara zabaltzen laguntzen dotzu. Arnasiak atzek alde hori dana zabaltzen laguntzen dotzu. Eta arnasiak behek alderutz bebai, zabaltzen edo laguntzen dotzu. Imagina useke zu zarela amaraun baten zentrua. Eta amaraun horrek norantza danetan eusten laguntzen dotzu. Arnasketa bakoitzean amaraun horrek handitzeko gaitasunako eta beste pertsona batzun, espazio vital horrekin bat iteko aukeria emuten dotzu. Nahazteko aukeria emuten dotzu. Zure esfera hori gero eta inklusiboagoa egiten. Hemendik, ekarri zure eskuak zure saietzetara. Eta hasiko zara saietzetatik mugitzen. Ezkerreko saietzetik eruan, saietz hori apurtxo bat ezkerrera. Gero zure sorbaldia fango da, gero zure burua. Eskumako saietzetik hasi eskumarutzekar, torten, sorbalda, buru. Eta hor fango zara aldez alde bebai zure barruko espazio hori zabaltzen. Momentu honetan lateralidade horretan.
gura bosu begixak zabaldu, gura bosu begixak itxila mantendu. Eta fanaltzara aiet zorbalda buru. Bai sentitzen eskumara soia zenian, pixu geixo dakotzula eskumako hankaplantan. Eta ia behin mugimendu horrekin, bat inosunean, zure besuak lateraletara zabaldu zeke, bai, imagina hor, eskutatik eusten dutzuela, bai. Eta horrek laguntzen dutzu, zure zentrotik, espazio lateral eta apurtxo bat vertikal hori zabaltzen. Sudurretik arnastu. Eta pentsau bai mugimendu organiko baten, zuria dana, Beste batzunakin, bai, nahazten desberdina dan, horrekin bai. Danon artian, olako aniztasun eder bat, eraikiten. Oso ondo, etorri erdirutz, orduan zure zentruan, bi hankaplantako lurrian ondo errotuta, besuak jarraitzen dauei luze, bihatz potolua gora begira jarri, eskutako atzamar horreik zabaldu, mugimendua gelditu. Eta inguna izango da hemen arnazia hartuko hemen gure bihatz potoloa gora begira, eta exhalazioan ningozu, adibidez, eskumako bihatz potolori atzerutzeruan, eskerra aurrerutz, eta zuk aurrera eta bera, eta zuk ingozuna izango da apurtxo bat zure eskumako belarrixa zorbaldarutzekarri eta eskerreko eskuari begiratu, bera begira dauenari. Inhalazioa zatoz erdira, bihatz potoloa gora begira, eta imaginau zorbaldetatik, toaia bat eskurritzen dozunean, gesto hori dozula, eskumako bihatz potoloa behera eta atzera, eskerra gora eta atzera, eskerreko belarrixa zorbaldara, begiratu eskumara. Hartu hor erdirut, eta benga, Bat atzera, gora eta atzera, bestia aurrera eta bera, eta zure begiradia aurrera eta bera fandan eskura. Hartu mandibulia relajauta, eta apurtxo bat sentiu bebai, zela zure eskumara behitzen dozunean, eskumako zorbaldati belarrira doian espazio onditzen dela. Hartu hor erdira, berri zingozu. Azkena, alde bakoitzera. Oso ondo. Eta erdira zatozenean, hortik apurtxo bat zure besuak deskantzau. Eta zikosarena izango da, zure zorbaldakin, holako, infinito batzu beba, marrasten moduan. Orduan zure, zorbaldakin, soia zor infinito batzuk iten moduan, eta belaunak apurtxo bat doblauta, hasiko zara bebai apurra zure bizkarrezurrari ondulazio batzuk, sartzen. Orduan, zorbaldi atzera doianean, bizkarrezur hori arkea bengo zen moan, aurrera doianean, besuak apur bat lagundu aldotzu mobilen dira zorbaldian mugimendu horrekin. Orduan, olako bizkarrezurran ondulazioak sartu, hemen, olatutxo batzuk ingo zen moan, urteten xatzun forman, sudurretik arnasten, gura bosuia besuan laguntzia ondixo izalike zure esku besuakin infinito batzuk ingo zeben moan, beraz oia zenian uretan sartuko zinen moan, oso ondo eta poliki-poliki gelditzen joango gara. Goiaz berriz, urringora, hankak mokorran zabaleran. Orduan, zure besuak diagonalian zabalduko zu, imaginau amaraun horretan zauzela, orduan, lurrerutz heltzen dotzu eskerko hankiak, Koronillatik gorutz, zure saietz besotati lateraletara aurria atzia, eta zure eskumako hankia
puntan, lurretik hor urrinuko zu, eta orduan imaginau ez, direkzio danetan, norantza danetan, zauzela hor, amaraun horretan eutzila eta gurosula zabaldu, ez? Norantza danetan. Arnaztu hor, eta gura bozu, bebai fanseke aldatzen, ez? Apurtxo bat, inklinaiten zure tronkoa eskerrerutz, ez? Pentsau hor, zure ez, puntu danetatik eutzila zauzela, arnaztu, eta poliki-poliki etorri deskantzo txiki bat hartu, eskumako oina-oinerrotu berutz, beko espazio horretarutz, bai zure besuak zabalduko zu diagonalian beste norantzan, ez? Eskumia berutz, ezkerra gorutz, zure koroniatik, saietzetatik, aurretik atzetik, heltzen dotzu ezkerreko hanka hori ez, bebai puntan. Arnaztu ez, inhalazioan dakotzu norantza danetako espansio hori ez, imaginau amarauna, esferia. Ez, exhalazioa da kontrazio hori, zure zentrora ekartzen dutzuna. Jolastu hor apurtxo bat, inklinazioaz. Egonkortasun dinamiko hori ez, apurtxo bat opaien. Eta poliki-poliki bagatoz. Eta hemen deskantzau, lepua ez, apurtxo bat bai, mandibulia relajau. Eta guazen esteria aurrera. Kokatuko gara gure esteria aurrean, gure oinak aldakan zabaleran, oinetako bihatzak lurretik separau ez, euran artean zabaldu aldozun dana eta berriz lurreratu. Orduan ondo errotu lurrerutz eta ondo zabaldu ez, norantza danetan vertikalian, lateraletan, aurrian, atzian, arnazketa bat hartu hemen. Arnazketa tridimensionala bebai. Ondo, exhalazioan begisa zabaldu eta arnazi hartzen eskuak aurretik ekarri zerurutz, zure korputzan lateralak ondo luzatu, doblau belauna, zabaldu besuak eta eruan fanbihotzetik aurrera, eskuak zure ipurtezurretatik, iztarretatik bera, zure tronko hanketarutz gerturatu beko kisa ere bai. Doblau zure belaunak atzamar puntak eskukuak lurrian da eskumako hankia atzera hartu arnazia. Botaten dozunean eskerra atzera plantxa. Eta apoiau zure belaunak lurrian, ekarri zure pelbiza belaunan gainera, eskuak aurreratxo geldituko dira, eta zure saietzetatik ez, zutik inozun moan, zango zara ez, saietz bat, zor balda buru. Saietz, zor balda buru. Oin gure apoioak aldatu iten dira, orduan sensazioak bebai, aldez alde zoiaz. Sudurretik arnazten. Ondo. Gelditu ingozu mugimendu hori zentruan eta ingozu pelbisakin zirkulo batzuk. Pentsau 360 gradutako, ez? Zirkulo horrek. Norantza baten hasten zara, pentsau gurosula alik eta espazio ondixena okupau, kanpokoa eta barrukoa beste aldera. Imaginau pelbizetik zoia zela, bihotza jarraiketan xau. Azkenengo bat. Ondo, eta hor poliki-poliki mugimendua gelditu, eskuak ondo zabaldu, ez? Lurrian, zure hanketako bihatzetan zauz, belauna gora, lurretik separau, zure pelbiza gora eta atzera eruan, ez? Imaginau amaraun hori, eskutatik lurrerut zoiaz, ipurtezurretatik zerurutz, baina lateraletatik eusten dotzue, aurretik eusten dotzue, atzetik eusten dotzue, oziken orantza danetan dakotzu, ez? Espansio edo zabaltze horretako aukeria. Inhalazioan, ez? Purtxo bat behi irudik jatu, sentiu zela zabaltze horretan laguntzen dotzun. Alderantzizko ubian arnazketa bat hartu.
Eta gero goazen gure eskumako hankiakin aurrera arnazia hartzen duzunean paso bat emun. Purtxo bat pelbisa bajau, bihotza zabaldu, aurrera begiratu, botaten ezkerreko hankia ekarri, errotu hor lurrian tronku hanketarutz gerturatu. Doblau belaunak, oinak ondo lurreratu, eskuakin zirkuloa handi bat hartu goraino. Elkartu zure eskuak, eta botaten eskuak bihotzera, eta gorputzan ontora. Berriz, hartu gora. Doblau belaunak, zure aldakatik ez, tolestu botaten tronku hanketarutz. Eskuakin ez, batu horre bai, ondo lurreratu oinak lurrera. Doblau belaunak, atzamar punta lurrera ezkerreko hankia hartu. Atzera. Botaten plantxa. Berriz belaunak lurrera, pelbisa zure belaunan gainera, eskutura zure sorbaldan azpira. Vale. Ezkerreko hankia luzatu. Bai, zure zilborra lumbarrerutz ekarri, oina lurretik separau eta belaunakin zirkulo ondixak marraztu. Zugurosun orantzan. Gelditu zure ezkerreko belauna ez, lateralera zabalik, luzatu ezkerreko hankia, apoieu lurrian, bihatzak aurrera begira, zure aldaka belaun eta taloi linea baten, eskumako enpeinia apoieu lurrian, hartu menarnazia eta botaten pelbisa atzera zure eskumako taloirutz, bera begiratu. Hartu berriz pelbisa ez, belaunan gainera, botaten atzera eskumako, oina ondo errotuta lurrian. Ezkerreko hankian ez, kanpokaldetatik be, amaraunera lotuta zauz. Pelbisakin ez, aurrera eta atzera, inhalazioan aurrera, exhalazioan atzera. Oso ondo, bagatoz aurrera, eskumako hanketako bihatzak aktibau, ezkerreko belauna ekarri mokorran azpira, beste hankia, eskumia luzatu, zilborra lumbarrerutz, hanka hori gora, belaunakin zirkuluak. Sudurretik arnaztu. Imaginau ez, zirkulo horrek be espazio handi bat. Alek eta espazio handixen agura dauea okupau. Norantza baten zuri ez, urteten xatzuna. Bueno, ni aldatu ingo naiz ez, ez dakotelako lekurik, eskumako belauna lateralera, hankia luzatu, bai, lurreratu hanka planta dana, linea hori, mokor, belaun, orkatil taloi, ezkerreko enpeinia lurrera, hartu hemen arnazia, botaten pelbisa atzera. Eskuak lurrian, oina lurrian, bai, zure kontaktua lurrakin, beko espazio horrekin, ez da aldatzen, eta gogoratu beste norantza danetan ez, guruzula mantendu espazio hori. Beste pare bat, sentiken ez, horbe baizela, barruko espazioak ez, aldakakuak, hankakuak zabaltzen doia zen. Ondo? Bueno, basatoz aurrerutz, berriz eskumako belauna orkatian ez, mokorran azpira, hanketako bihatzak aktibau, eta zure eskuakin izeke pasito bat aurrera, bai, zure eskuak ondo lurreratuta, pelbisa atzera guazen berriz alderantzizko ubera. Belaunak igo, lepo hori ez, relaja, mandibulia, orduan zure ez, gerritik oinez atzera, saietzetatik oinez atzera, ipurtezura gora, atzera, hankak luzatzen fanalzara, zilborra horbe batu, bai, zure integra hobe bai ez, gorputz dana zentro horretarutz, eta gero zentrotik amaraun horretara bez, kanporutz zabaldu, eutzi egonkortasun horren bila. Oso ondo, ezkerreko hankiatu gaitexeku paso, ondi bat aurrera ezkerrakin hartu. Bajau pelbisa, zabaldu bihotza, botaten ekarri eskuma, errotu ondo oinak eta tronko hori hanketarutz gerturatu, eta doblau belaunak eskuakin zirkulo handi bat hartu goraino.
elkartu zure eskuak, eta botaten eskuak bihotzerutz. Itxi begixak, pausa txikitxo bat hemen. Gogoratu gaurko, saioan gonbidapena, begiradia zabaldu, inklusioa sustatzeko. Eta poliki-poliki esku horrek bajau, begixak zabaldu eta jarraitu ingu. Hartu eskuak zerurutz, oinak ondo lurreratu, norantza danetan zabaldu, botaten tolestu zure tronko hori hanketarutz, bekoki hori bekarri, oin zure tronkua separau iztarretatik, bizkarrezurra luzaketan, hartu hemen, sorbaldan pixua jaso, bihotza zabaldu, botaten doblau belauna eta zugurosun hankatik hasi atzera plantxara etorteko. Bale, daku aukeria plantxan belauna goixan edo plantxan belaunak behian. Bale? Eta asmoa izango da besuakin igeri egitea. Bai? Orduan mantendu hor zure zentrua, amaraun horretan zauz, eta eskerreko eskuaz, gari ingo hor uretan, bat, gero eskuma. Aurre euska. Bai, belauna lurrian behin zeke. Zentrua manteniken, eta oinatze euska. Eskerrak inatzera, eskumak inatzera, azkena gura bozu belauna lurrian, eskerra atzera, eskuma atzera, enpeiniak apoia ipurte zurra gora bihotza, bajau, oso ondo. Apoio zure bezaurriak, ukonduak sorbalda azpixan, bai, eskuturrak zure ukonduan zabaleran, eskuak bebai, esfingen gauz, enpeiniak lurrian, eta inguna izango da arnazi hartzen dunean, ukonduakin gesto bat zaietzetarutz, zure bihotza zabalduko da, zure sorbaldak atzeratuko dira, omoplatuak elkartu, eta botaten ingozune izango da goiko parte hori borobilu, okotza bularrera ekarri, eta zure pubiza lurreti separau, zilborra apurtxo bat belun barrerutzeruan. Eta arnazi hartzen, pubiza lurrera, zilborra hor zaietzetarutz, ukonduak atzera, bularra zabaldu, aurrera begiratu, botaten berriz borobildu ingozu, pubiza lurreti jasoten, zilborra lun barrerutz, beste behin azkena. Pentsau bitartian lateralidade horretan zabalik zauzela bebai, vertikalidade horretan bebai, aurre atze, eta poliki-poliki basatoz berriz esfinge horretara. Bueno, ukonduak atara, bihotza lurrera gerturatuko da, eskutako atzamarrak esterian, kanpora ekarri zure sorbaldan más o menos linean, eta hemen olatu batzuk ingu bebai, bai, sorbalda ukonduak atzera eruaten, arnazi hartzen bularra lurreti separa, aurrera begiratu, botaten bularra lurreratu, begiradia bebai, ukondo eta kondua goruz sorbaldak berutz, arnazi hartzen sorbaldak atzera, ukonduak atzera, bularra separa, aurrera behitu, botaten bagau. Beste behin. Oso ondo. Eta oingo alde bakoitzera, inhalazioan igo, eta botaten eskerrerutz fan, zure eskumako sorbaldia bajau, zure belarri gaintxo hori buruan goiko partia lurreratu, arnazi hartzen gora, mantendu eskumako ukondua eta ekarri eskerreko sorbaldia bera, zure eskerreko buruan gaintxo hori, hartu erdira, eta ja bajau erdira, bota. Eskuak bularran onduan, hanketako bihatzak aktibau, lau hanka edo plantxa. Zure energian arabera, lurra bultzatu, arnazi hartzen igo, pelbiza atzeratu, eskuak ondo zabaldu, belauna gora alderantzizko gube. Gelditu arnazketa bat. Gura gozu eskerreko oina apurtxo bat erdira ekarri, eskumatik gertutxu hau, eta hortik arnazi hartzen eskumako hankia gora eta atzera puntan, begiratu zeke eskuan arteko huekorutzola derre ojo,
eta botaten ekarreko zu belauna bularrera, bai, zure sudurra belaunerutz, pelbisa ondo igo, atzetik ondo eusten dutzua maraunak, arnazi hartzen gora eta atzera, eta oin gurutzatu ingo zu eskumako belauna eskerreko ukondorutz, zure eskerreko oina jirau, hankaplantia apoia ulurrian, eskumako hanki aurrera luzatu, eskerreko eskua gora, pelbisa gora, hartu arnazia, eta poliki ez, fango zara zure ipurdi hori baja. Orduan, zure hanka geldituko dira, zabalik, ez hau zure maksimuan, bai? Hemendik ingozuna izango da eskuakin, eskumako hankarutze etorri, aurrera, hankak aktibau, bai? Zure taloiak urrinu, bihatza goixan, eta ingozu olako zirkulo batzuk tronkuaz, eskuaz horrapurrat lurra garbitu ingozen moan. Beste aldera, eskerreko hankaritik, zirkulo bat ikenez, aurrera, gora, beste pare bat hemen. Oso ondo. Eta oin berriz esterian aurrera begira jarriko zara, ez? Eskerreko ipurmasaia igo ingozu, zure bi eskuak lurreratu, eskerreko, ez? Oinan bakanto internua, albozu hankaplantara, pelbisa igo, eskumako hankia atzera, oinan mokorran zabaleran, alderantzizko ube. Arnazketa bat gelditu, eta berdina ingu eskerrekin, bale? Ignorantza salatuko naiz lekuatik. Orduan eskumako hankia zentrau, eta eskerreko hankia gora eta atzera hartu. Lehenengo zentrora ekarriku belauna bularrerutz, sudurra belaunerutz, bai, batu ingo zara hor, baina pentsau norantza danetan zabaltzen zarela, Hartu gora eta atzera, eta gurutzatuko zu belauna eskumako ukondorutz. Bueno, jirau eskumako oina, eskerreko hankia luzatu, eskumako besori gora, pelbisa gora. Bai, eskerreko eskuari pixuak kenduko xatun mogan zu gorputzetik, zentrotik. Hartu hemen, eta hemendik hau ingo zara. Bai, gura bozu hankak apurtxoa gehiago zabaldu, ipurmasaiak atara, bai, taloiak urrindu zure aldaketatik, imagina guinak pareta baten apoiuta dauzela, eskuak buruan atzera ekarriko zu, bai, lepua luzatu atzetik ukondoak zabaldu, hartu hemen arnazia, eta lehen ilun moan, eskerreko saietzetik, ukondo buru eskerrerutz. Hartu erdira, eta fan basoiaz ez, saietz ukondo buru, eta aldez alde. Exhalazioan, barruko espazio internorrei bezabaltzen doiaz, zure ukondoa be, lurretik gero eta gertu hau doiaz, ez da importa, ez dugu jaz lurra ikutzera. Bai, gaixo da hor gure barruko espazio horrei bebai zabaltzia horrek lagunduko esku, ez? Begiradia zabaltzen. Horrek lagunduko esku maitasun hori zabaltzen, gure zirkulotatik arutz, hau, ez? Inklusioa sustatzen. Oso ondo. Bueno, poliki erdira gatoz, gelditu, eskuak soltau, esteria aurrera ez, begira berriz, zure eskuak hor, esterian aurrera begira, atzeko oina ez, jirau, orduan hemen eskuakin lurra bultzatu, pelbisa igo, alderantzizko gubea. Gelditu hemen azkenengo arnazketa bat. Belauna dobla, arnazi hartzen hor, derreojo esku arterutz begiratu, eta hankakin oinez eskutara. Zabaldu hankak esterian zabalerara, bai? Zure taloia barrurutz, bihatzak kanporutz. Zure pelbisa hasiko zara bajaiten, eskutako atzamarra horreik bez, hor lurrian, eta zure pelbisa fango da bebai taloi baterutz, besterutz, apurtxo bat zure aldaken espazio hori zabaltzen. Oso ondo. Eta, hemendik poliki mugimendu hori geldiketan fango gara, pelbisa apurtxo bat igo, oinak aurrera begira jarri.
Eta orduan dakotzu hor hueko handi bat zure tronkoa, ez? Hankan arteko hueko horretan sartzeko. Eskuak inuko onduak hartu zeke, eta tronkoa hor zapurtxo bat soltau, bai, eta ez esaten mandibula hori be, ez? Soltau. Suspirotxo bat edo gura usuin. Eta, bueno, hor poliki tronkuan mugimendu hori gelditzerutz fan. Geldi dauenean, pelbisa bajau, konduak soltau eta pelbisa gora eta bera, bai, fango zara vertebra igoten. Azkena zure sorbalda ez, eta lepua, purtxo bat ez. Espazio bat gutzi hor berriz dana bere lekura ekarteko, etorteko, eta hankak itxi aldakan zabaleran. Esteria aurrian zauz. Bueno, ingu mandalana maskar, bai, gure esterian 360 gradutako mugimendu horretan, bai. Orduan, bueno, adi. Lehenengoa, probaiteko, eta bigarrena ez, izango da. Gozatzeko hor gure amara horretan, esfera horretan mobiten dana zabaltzen, ez? Purtxo bat apurtzen be bai gure mugak. Bueno, hemen hasiko gara, arnazi hartzen dunean, eskuak gora bixak, botaten dunean tolestu ingo zara, lehen inosun moan. Oin eskumako hankiek harreko zua atzera hartu hor. Eskumako eskua kokatuko zu sorbalda azpixan da eskerreko eskua aurrera ekarriko zu bota hor, ezta. Arnazi hartzen, eskerreko bezuaz zabaldu, eskure eskumako hankian, kanto eksternua falik lurrerutz. Botaten dozunean etorriko zara eskumarutz, gurutzatuko zu eskerreko eskua eskumian gainetik, ekarreko zu zure pelbisa eskumarutz, zure eskumako eskua bebai, bi oina jirauko zu hor aurrera begira. Eskumako belauna doblauko zu eta zure eskuakin eta pelbisaz fango zara zure eskumako hankarutz, esterian atzerutz. Jirau ingo zu zure eskumako oina, jirauko zu eskerra taloia igo eta eskerreko belauna lurrian apoiau. Hanka bat bestian ekarten, arnazi hartzen tronkua gora, besua gora, aurre dana zabaldu, botaten eskuak lurrera, atzeko belauna jaso alderantzizko. Olatutxo bat ingu hemen, arnazi hartzen bizkarrezurra borobilketan plantxarutz etorri, hor belaunak doblau, konduak doblau, arkea bizkarrezurra eta atzerutz fan. Eskerreko hankia hartu gora eta atzera. Botaten ekarri hankia bi eskuan artera. Mantendu eskumako eskua sorbalda azpixan luzatu eskerreko bezua aurrera. Eta arnazi hartzen zabaldu eskerrerutz lehen inosun moan, eskumako kanto eksternorutz fanzeke. Eta botaten gurutzatu ingo zu eskerreko eskua eskumarutz, karri eskumako eskua bebai, tronkua bi oinak apoiauko zu lurrian, bi atzak aurrera begira, berriz eskumako belauna doblau, jirau eskumako oina, oin esteria aurrerutz, jirau atzeko taloia, apoiau atzeko belauna, hanka bat bestiana hartu gora. Botaten tronkua aurrera, atzeko belauna jaso, atzeko hankia aurrera, tolestu, errotu bi oinak, doblau belaunak, arnazi hartzen zirkulo handi bat eskuak zerura, juntau, botaten eskuak bihotzera, gorputzan, ondora. Beste aldia, hartu gora. Botatu lestu beraino, beti doblauzeke belaunak. Oin eskerreko hankia atzera hartu, orduan eskerreko eskua sorbalda azpixan, eskumako bezu aurrera bota. Pentsau eskerreko taloitik amarauna, eskumako eskutik, zabaldu eskumarutza hartu, gura bozu eskerreko kanto eksternori lurrerutz, botaten etorri eskerrerutz gorputz osua, bai, orduan eskumako eskua gurutzatu, ekarri eskerra aurrera bi hankaplanta junta hau, eskumako hankaplantia lurrian mantendu, eskerreko belauna doblau, pelbisa eskerrerutz, eskuak bebai, esterian atzerutz fan, jirao eskumako hankia be apoio belauna, hanka bat bestiona ekarten hartu gorutz.
Botaten eskuak lurrerutz, atzeko belauna jasoa, alderantzizko ube. Oinengu olatua desberdin, ez? Belaunak doblau, bihotza lurretik gerturatu, arkea itxen bizkarrezurra, eskuan artera eta gero botaten borobildu atzera alderantzizko ube, eskumako hankia hartu gora eta atzera. Botaten hankia bi eskuan artera, mantendu ezkerreko eskua sorbaldaz, pixan eskumako bezua aurrera, arna ziartzen zabaldu eskumarutz, kanto externo ezkerreko hankan, botaten ezkerrerutz, eskua, pelbisa, oinak, hanka bisak luze momentu bat, pelbisa, ezkerreko oinerutz, giro, esterian aurrera, atzeko belauna, poia hanka bat bestian eta arna ziartzen tronkua gora. Botaten ekarri ez, atzeko hanka hori aurrera tronkua dana errotu ondo oinak tolestu, eta doblau belaunak arna ziartzen zirkulo ondia gora. Elkartu eskuak, eta botaten eskuak bihotzera itxi begisak, pausa txiki bat. Hemen gure ez, 360 gradutako esfera horretan mobiten, esfera ez, zabal bat, inklusibo bat, eta poliki eskua bajau begisa zabaldu, eta guazen beste erronda bat itxera. Bale? Venga. Hartu eskua gora. Bota beraino. Eskumako hankatik hasiko gara, hartu eskumia atzera. Apoio eskumako eskua sorbalda azpian luzatu eskerra, bota hor. Hartu zabaldu eskerrerutz. Bihotza bebai. Botaten dana eskumarutz, ez? Girau zure hanka bebai, hanka bisakor luze prasarita, hanka pelbisa eskumako hankarutz, giro, eskumako oina aurrian, eskerreko belauna atzian, apoiau. Belaun bat bestiana eta horregon kortasuna topaitena hartu eskua gora. Botaten eskuak ez, hankan bi aldetara atzeko belauna jaso alderantzizko ube, olatua borobildu aurrerutz hartu. Doblau belaunak ukonduak arkeaiten bota atzerutz. Ezkerreko hankia hartu gora eta atzera. Botaten hankia bi eskuan artera, eskumako eskua behian eskerra aurrera, arnazi hartzen zabaldu eskerrerutz. Botaten etorri ez, eskumara, eskuak ez, girau, hankak, bi hanka planta lurrian eskumako belauna doblau, giro, eskumako oina aurrian, eskerreko belauna atzian, apoio lurrian hanka bat bestiana, hartu zabaldu direkzio danetan, botaten guazen aurreraino, eskerreko hanka hori bebai tolestu, errotu ondo, doblau belaunak hartu goraino zirkulo handi bat eskuakin, elkartu, bota eskua bihotzera, gorputzan ondora. Beste aldia, hartu gora. Botaten beraino. Gogoratu ez, esfera hori eskerreko hankia atzera hartu, apoio eskerreko belauna, pajau pelbisa apur bat eskumako hanki bezua lusatu, inhalazioan eskumara zabaldu. Botaten etorri ez, eskerrerutz, hanka bisa girau, hanka planta bisa lurrian, eskerreko belauna doblau, pelbisa eskerrerutz giro, eskerreko oina aurrera, eskumako belauna lurrera hanka bat bestiana hartu gora. Botaten eskuak hankan bi aldetara alderantzizko ubera etorri. Olatua ez, aurria zabalketan lehenengo, borobilketan atzerutz alderantzizko ube, eskumako hankia hartu gora eta atzera. Botaten ekarri hankia bi eskuan artera, eskerreko eskua sorbaldaz pixan eskumia aurrera, hartu eskumarutz. Botaten etorri eskerreraino, hanka planta bisaka apoia, eskerreko belauna dolau, etorri eskerreko oina aurrian, giro, eskumako belauna lurrian, hanka bat bestiana hartu gora. Eta botaten ekarriko zuez, atzeko hanka hori aurrera, tolestu, errotu ondo, doblau belauna zirkulo handi bat hartu gora. Juntau eskuak, botaten eskuak bihotzera itxi begisak. Ezkerreko eskua bihotzean, eskumia gainean, sentio zure arnazia, sentio zure bihotz taupadak. Eta gogoratu ez,
gaurko saioan gonbidapena begiradia zabaldu, baina maitasuna bebai. Zure zirkulotik arutzau, zure burbuja horretatik arutzau. Urrun sentiken dozunez, horrena bebai. Inklusioa sustatzen, zure esfera hori gerota ondixau aila. Oso ondo. Hemendi poliki eskua bajau, begisa zabaldu, eta jasarriko gara, hanka gurutzatuta, altura bat gura bozu, ni blokian jasarriko naiz. Bai, orduan, ipurtezurrak, lurrian, blokian, kojinan, edo gura bozu aulki baten. Pelbisa egotea belaunan gainetik. Hemen bizkarrezurra luzatu eta pentsau norantza danetan eusten laguntzen dotzuna maraun horretan zauzela, zu zentruan, zure pelbisa zentruan, bihotza bebai, dana lotuta, begisak itxi. Fijau zure bizudur-zulotan, eta sentiu zela sartzen da airea zure bizudur-zulotatik. Eta zela urteten da. Fijau sentiken dozun ezberdintasunik, ezkerreko eta eskumako sudur-zuluen artean. Eta poliki ekarri arretea zure eskumako eskura, separau iztar edo belaunetik, eta ekarri zure atzamarrez, indizia, erakuslea eta erdikoa, zure bekainen arteko huekora sudurran gaintxuan. Hartu arnazia bizudur-zulotatik, tapau bihatz potoloaz eskumako fosan azala, eta bota ezkerretik. Hartu ezkerreko sudur-zulotik, tapau ezkerreko sudur-zulua, zabaldu eskuma, bota eskumatik. Hartu eskuin, tapau eskuin, zabaldu esker, bota esker. Hartu esker. Tapau esker, zabaldu eskuin, bota eskuin. Hartu eskuin. Bota esker. Jarraitu zure ritmora. Eskerretik hartu poliki. Gero eskumatik bota poliki dosifikauta. Bota dozun alde berdinetik hartu. Eta botateko aldatu, fosan azala, bota esker. Azkenengo ronda bat ingozu zure ritmora. Bukaketan dozunean, bajau eskua. Itxi momentu baten arnazketa naturalari bere ritmora, bere modura arnazten. Eta hemendik poliki etzintzera fango gara, begisa zabaldu zeke, bloke hori edo dakotzuna matara, eta etzingo gara gora begira.
bizkarra apoiauta, eta momentu baten ekarri zure bi belauna bularrera, bezarkadatxo bat, ez? Emoteko. Bezarkada horretan ben, masajetxo bat emun alzara, zure sakruan, bizkarrezurrian. Bueno, geldituko zara ezkerreko belauna bezarkatuta, luzatu eskumako hankia aurrera, apoiau zure taloia, imaginau hankaplantia pareta baten apoia egiten dozula. Eta arnazia botaten dozunean, saiatuko zara bi sorbaldabe atzera eruaten, zure belauna iztarra, ezkerreko iztarra eta belauna bularrera gerturaketan, zure bizkarrezurra bez lurreratzen, eta zure eskumako belaunabe urruntzen. Aurrerutz eta berutz lurrerutz bai. Beste arnasketa bat gelditu hemen. Eta gero zure ezkerreko hankia luzatu, zure besuak zure ezkerreko hankatik ez, gorutz ekarri, hankian atzerutz, ukonduak zabaldu eta gerturatu zure hankia tronkorutz. Lepoko minik ez badakotzu, gura oso poliki ekarri bebai zure tronkua beko kisa zure ezkerreko hanka horretarutz. Oso kontuz, ekarri zure burua lurrerutz, doblau zure ezkerreko belauna, batu eskumako belauna bebai, bezarkatu hor, maitasun hori, ez? Bebai gurosu zure gana zabaldu, eta gero hor zure zentrotik, zure zirkulotik arutza, ez? Bebai, banatu. Infinitua dalako, ez? Bueno, mantendu eskumako belauna bezarkatuta, luzatu ezkerreko hankia aurrera, apoiau taloia, imaginau hankaplanta hori hor pareta baten dauela, eta pare bat arnasketa behintzetez, gelditu zure eskumako iztarra gerturaketan bularrera, belauna. Pentsa gurosula, ez, bebai, ondo lurreratu zure bizkarra, ezkerreko belauna, hor sorbaldak bez, atzera. Eta gero eskumako hankia luzatuko zugorutz, zure eskumako, bi eskuakin fango zara hor, eskalaiten moduan, eutzi, ukonduak zabaldu, hankia gerturatu zureana. Eta lepoa, espadako arazori bestela mantendu burua behian. Eta ondo basauz, ekarrik ezeke zure tronkua, bekoki hori eskumako hankarutz. Eta poliki bajau. Doblau eskumako belauna eta zabaldu apur bat eskumako axilarutz, ekarri eskerra bebai, zure besuak barrutik, bizorbaldak atzera gurosu eruan, orduan, pentsau zure eskuakin lagunketan xatzula, zure belaunari lurrera ekarten, hankaplanta belaunan zabaleran, hankaplantak tetxora begira, eta hemen gure happy babyn, balantze hauseke aldez alde. Ukonduakin zure belaunari altxatzu lako pultzakada txikitxo bat emun. Oso ondo. Eta, poliki zentrorutz etorri, hor, uina relajau, belaunak itxi, eta hankak zerurantz igoko zu. Besuak bebai, eta purtxo bat hor, soltau, hanka esku. Soltau arnazia. Eta xabazanan sartuko gara. Orduan zure oinak ekarri lurrera, luzatu hankak aurrerutz,
Mantendu bizkarrezurran kurbatura naturala bai, esaiatu bez aplana iten zure lumbarra, bai, inzeke zure ipurmasaiak apurtxo bat barrut sartu eta altaretxo bat egin zure pelbisari, zure omoplatua be apurtxo bat barrut sartu eta altaretxo bat egin zure bihotzari. Zure besuak korputzan onduan, aksilak be arnaz da apur bat hartzeko zabaldu, eskua gora begira. Zure hankak relaja oiten dianean, seguruen apurtxo bat kanporut zabalduko dira bai zure oinak. Hor begisak itxi, gorputzan pixu dana, zure beko espazio horreri itxi, eutzi ingotzu lurran gainazalak. Eta, zabaldu hor bebai, zure begirada eta zure jarrera hori bebai, gure gaurko praktikiak, eskaini gura izan duzkun hori jasotera. Mantendu zure gorputz fisikoa ondio geldi-geldi eta begiratu fijau zure arnazketa naturalian. Fijau zela sartzen den airea zure bi sudurzolotatik. Zela urteten den, ze zarata dakon, ze ritmo, ze esfortzu maila dakon. Eta zi poliki era atsegin baten, zure arnazketa hori sakonketan, zabaltzen inhalazioan, zure gorputz barruko espazio hori dana ondo beteten, eta gainera zure esfera horretan purtsa bat zabaltzen. Exhalazio horretan, sentiu zela bebai, zure zentrora bueltaileko aukeria dakotzun. Hartu arnazketa sakon bat, espansio horren, zabalkuntza horren simbolo moan. Exhalazioan, etorri zure zentrora, etorri zure gorputzera. Eta hasi estremidadeak mugiten hanketako bihatzak, eskutako atzamarrak, aurpegiko fakzinuak.
Eta poliki, ekarri eskuak atzerutz, oinak elkartu, eta luzatu, molako luzaketa atsegin bat. Doblau zure belaunak, eta inklinau zure eskumako alderutz. Erabilizeke eskumako bezu almohada muan, ekarri ezkerreko eskua aurrera. Tartetxo bat hor postura fetalian, eta hortik ezkerreko eskuaz lurra bultzatu. Inkorpora jasarritako posturara. Jasarri begisak itxita, horrankak gurutzatuta, eskuak deskantza biztar edo belaunetan. Eta sentiu zabaltzen zarela norantzadanetan. Irudikatu zure gorputza hasieran inosun moan esfera baten barruan. Hasi zure zentro hori erreparaiten zela zauzen. Eta sentiu, zure gaitasun hori bebai, zure zentrotik zabaltzeko, zure 360 gradutako esfera horren barruan. Zure esentzia galdu barik, beste batzukin nahazten, inklusioari lekua egiten. Eta berriz, zabalkuntza horretatik zure zentrora buelta egiten. Sentiu, horrek bebai zer ekartzen dutzun, zela sentiarazten dutzun. Ekarri eskuak bata bestian kontra zure bihotzan parera, eta okotza bularrera. Eta oin zure barrura begira. Eskertu zure buruari, begirada hori zabaltzeko espazio hori irekitzeagatik. Eskertu, balorau zuzaren guztia, eta egin bebai espazioa bestea hiri dian hori izateko. Eta hortik inklinau aurrerutz, eskerrik asko nirekin praktikaiatik. Namaste. Poliki inkorporau. Eskuak soltau, begisak zabaldu. Eta eskerrik asko, edozein zalantza, galdera, komentarixo dakotzula, bai idatzi hor. Gustora irakurrikotzut, eta hurrengora arte. Agur.